aurkezle papela tokatzen zait. Aspaldian egin gabekoa da, eh? Ba, bere egunean egin itxun, ez da, baina, eh? Orain, Bermeo aldo eta zu gaur aurkezle. Estupendo, arazoi parik. Bueno, eta hartutako mandatua segituz, igo daitezela orain, mesedez, Bermeoko hautagaixak banaka-banaka deituko ditut, eta igo daitezela gora mesedez. Iturre Bideguren, Josu Unanue, Juan Carlos Goyenetxea, Irune Ormetxea, Juan Carlos Agirre, Aingeru Astui, Amaia Elorza, Josune Barturen, Gaizka Gabantxo, Anatere Bengoetxea, Nagore Barturen, Joseba Begoña, Asier Larrauri, Biotza Unanue, Asier Beitia, Begoña Laiuno, Urko Goitia, Margari Mendoza, Bitxor Lukua, eta azkena izen arren, garrantzituena, bai? Anabel Alegria. Nire partez, zalditxo bat. Kantatzen duen herria, inoiz ez da omen hilko. Beraz, abestu daigun dano batera.